Joanes Etxebeste aktore saratarra hurbiletik ezagutuko dugu gaur. Goazenen ezagun egin bazen ere, azkenaldian Pontx Pailazoarekin Ipar Euskal Herri osoan dabil. Eta azaroan ikusgarri berria estrainatuko du. Frank Dolosorrekin mintzatu da. Arratsaldeon eta ongi etorri iparraldearen orenera, baina aurretik aktualitatea ere aipatu behar dugu. Izan ere bart, elkarretaratze egin dute Baionako sinagogan Israelen izandako erasoa salatzeko. Palestinaren aldeko protesta bestalde ostiralean izango da Urruñan. Has gaitezen! Baionako sinagogan elkarretaratze eta otoitzaldi jendetsu hau astelen arratsuntan sedea Hamasek Israelen erasotu dituen herritarrei elkartasuna erakustea, juduek eta republikanoek ez dutela sekulan amore emanen, erasoak aho batez gaitzesten dituztela, kexu eta beldur, baina Euskal Herriko juduak pozik, integratuak eta sustengatuak sentitzen direlakoz. Qu'il ne faut pas confondre une cause avec la barbarie. Kausa bat eta indarkeria ezin dinana hasi, terrorismoa gaitz arriskutsua da, gure indar guztiekin borrokatu behar dugu, hemen ez dugu nazioarteko politika aipatzen, ez erraten diogu indarkeria. Il s'agit juste de dire non au terrorisme. Baionako sinagoga inguruan zainketa berezia egiten dute egun hauetan, bada ezpada, Inkisizio garaian Espainiak kanporatu zituen juduak Baionan plantatu ziren, gaurko egunean 300 bat familia daude Ipar Euskal Herrian. Haize leizean liburua aurkeztu du Elkarrek. Haize protagonistak isturitzeko arpean bizitako esperientzia bitxia da istorioa, ametsa eta errealitatean nahasten dituena. Haize deitzen den neska bat, joan behar da isturitzeko arperat. Eta autobusa galtzen du, hor zinez arazoak ditu, zinez bizipisua du, eta auto importante bat egin behar du ere. Eta isturitzeko arpeak zera bizitoki eta zentro kultural izan ziren garaian. Kokatua da. Historia hori lantzen hasi ginelaik. Parisera egin genuen bidai baten karietara, baliatu ginen Saint-Germain-en-Laiseko museoaren bisitatzeko. Hain zuzen ere, isturitzen aurkitu den txirula, historia aurreko txirula hori, diotenez Europako musika tresnarik zaharrena dena. Gaztetxoen artean irakurketaren grina sustatzeko asmoz idatzi dute Elise Diletek eta Anjon Ariñordokik Ainize Butronen ilustrazioak lagunduta. Bada gutun azal bat justu azalaren gibelean, eta hor barnean daude postal moduan jarriak. Ilustrazio horiek badute lotura kontakizunarekin. Dira abenturak eta ere hor bakoitzak hartzen aldituen gogoetak eta nola hori ene bizian aplikatzen aldudan eta zer testu horrek, liburu horrek, zer erraten dit niri. Maite dituzten liburua gogoetatzera entzatzen izalaik, ni aur gazten intzelaik gustatzen zitzaidana hartzen dut oinarritzat, beraz, agian belaunaldi berriei gustateko zaie, gu saiatu gira abentura pixka bat sartzera, entzatu gira ere, hor adin hori 13-14 urteko adin hortan autuak, bizitzari buruzko autuak egin behar baitira, gai hori oso presentea da liburuan. Liburuak gozarazi komentatu eta bizi araztea ezinbestekoa dela diote autoreek. Joanes Etxebest Sarako semea aktorea da, proiektu hainitzekin beti. Euskal gazte aktore pailazo eta sortzailea, eta hori bestela Joanes Etxebeste, 18 urteko saratarra.
Joanesek alderdia eta doainak dituenik ezinuka. Ni betidanik izan nahi zalea, antzerki zalea, musika zalea, dantza zalea, antzerkia batez ere, pailaztuak batez ere. Txikitan beti izan ditut referente bezala Txirrimijita Txiribiton, edo Katsipojeta taldeko Pirritx Pojotx eta Marimoto txere bai. Eta txikitan batzu ibiltzen ziren kanpoan, ezakit futbolean edo beste jokoetan. Eta nire ganbaran musika eman, eta antzerkiak egiten, eta ikusten, kopiatzen, eta pixkat inspiratzen. Eta 6 urtetan Sarako ikastolaren bestan gaitzeko giroa sortu zuen jadanik. Gero ordutik, betidanik izan naiz jamezala pailazo zalea, eta janen, handitan pailazo izan nahiko nuke, oraindik handitzeko gelitzen zait, 18 urte ditut bakarrik, baina egia da ikusten dudala ibilbidea segitzen ari naizela, pozten hau, asetzen hau. Jostakin jendakina baita, publikoarekin pozik hemen bezala herri urratzen 2019an. Nik ahemana izan dut betidanik Katsipojeta taldeko lagunekin, egia da haiek babes handia mandidatela, beti sustengatu dute Pontx eta nire proiektua ere bai, eta beraz hori ere hemendik eskertzen ditut ere bai, azkenean nik hain gazte ez nuen aukera nire musikak sortzeko, beraz haiei esker, haien musikak erabiltzen nituen, nire ikusgarri simple eta xumeak eskaintzeko. Goazen telesailan bi denboraldi egin ditu ere gure saratarrak, Ipar Euskal Herriko lehen aktorea izan da Goazen telesailan. Autoaren zabalera, errepidearena eta busaren volantearen mugimendu almena ikusirik, autoak kendu arte busa ez da pasako. Irakimarra beti nik izan ezela Goazen telesailaren fana eta jarraitzale sutsua, hori egia da. Eta txikian nintzenean berdin janean burasua, egun batez ni Goazenen sartuko naiz. Noiz dakite, baina sartuko naiz aurrasok. Bai, lasai. Eta urteak pasa dira, pixkanaka, eta demoraldi bat, eta bestea. Eta 16 urte bete nituenean, kastina ireki zuten, 8. demoraldia aipatuz, eta janez kastina martxan zela. Eta aukera ikusi nion, zergatik ez, saiatuko naiz. Gehiagiak gabe nora ninduan, baina saiatuko naiz. Goazen telesainen gauza hainitz ikasi ditut. Nik beti jaten dut, hasi naizela profesionalki, zen lehenik eta behin nire lehen esperientzia izan dalola profesionalki fikzio ahloan, telebistan. Eta gero noski pertsonalki ere baiz, azkenean lehen aldiko txartu naiz lan mundu hortan. Ez dela edo zen lan mundu zer biziki intentsua da. Ordu pila bat dira, Goazen udan grabatzen da, beraz familia eta lagunen gandik urrun, 16 urterekin sartu nintzen, nintzen etxera sartzen gauetan, gidoiak ikasi behar dira, dantzak ikasi behar dira, antzestu behar duzu, makiatzen zaituzte, batean nik janengo nuke zure egunerokotasuna erabat aldatzen dela eta adaptatzen zarela eta adaptatu behar zarela albezain fite berrikuntza bati. Joanesi Goazen abentura bururatu zaio, baina prest da bertze erronkak egiteko antzerki eta telebista munduan, bitartean Pontx pertsonaiarekin aintzina segitzen du hemen bezala miarritzen. Ikusgarria aintzin bada lanketa pixkat, etorri behar gira lehenago, materiala utzi, lekua ikusi, azkenan ikusi behar da non arituko garen, eszenatokea baden, bai ez, aire librean, eguraldi ona, ez, bai, horrek ere badira azken momentuko dudak, eta gero materiala instalatu, soinu froga egiten da tita batean, eta gero etortzen gira aldatzera, eta Joanes pontxifikatzen da, Pontx milakatzen da. Eta egun dena prest duzu, bada ez dakit urduritasun pitiat edo? Bada urduritasun pixkat, gero egia da gaur hemen mintzalasai eguna dela, beraz alde hortatik baditu dela abantailak, ze etxan bezala sentitzen naiz, zakitzen bat garen urtea den, uste dut laugarren urtea dela, edo irugarrena bederen entortzen naizela. Jendeak gozatu du hemen, eta zuk taularen gainean? Taularen gainean plazer hutsa izan da, egan dudan bezala mintzalasaien beti bada giro polita urtero, eta gaurkoan ere besta giro edera zen, kantuak, dantza, magia, suziria, denetarik egin dugu, eta bikaina izan da. Pontx azkenean da iparaldeko lehen pailazo gaztea, beraz niretzat importantea zen. Ta nik erraren nuke Joanes hain ongi ezagutzen dudanez, eta Joanesek hain ongi ezagutzen hauenez, oraindik badugu elkar ezagutzeko, beti bada, ikasteko, baina batak bestea osatzen du. Beraz ni hor barnean nintzen, atera naiz plazara, eta orain gogoak bakarrik ez dut, aintzina segitzeko eta egizegi ibiltzeko Euskal Herrian osoan barna. Adarrak falta zaizkit. Nola egiten dute baiek?
Preseski ondoko egunetan sorpresa frango eskainiko du Pontxeak, bertzeak bertze ikusgarri berria, estrenaldia azaroaren 18an Saran.